Alexander Gurrutxaga Musika doktorea da Euskal Hizkuntzalaritza eta Filologian eta Euskal Herriko Unibertsitateko irakaslea 2006az geroztik. Euskal Filologia eta Literatura konparatua ikasi zituen Euskal Herriko Unibertsitatean eta Trentoko Unibertsitatean, baita irakaskuntza master bat ere, eta Lourdes Otaegi irakaslearen zuzendaritzapean eskuratu zuen doktoretza. Xabier Leteren poetika, aldaeren azterketa eta bilakabidearen irakurketa bat izeneko tesiarekin. Xabier Leteren eta Lourdes Iriondoren artxiboa aztertu zuen eta katalogota zuen eta 2021 urte bitartean EHUko Memoria Historikoa Literatura Iberiarretan ikerketa talde kontsolidatutako kida izan da. Artikuluak argitaratu ditu, besteak beste, Euskal Poesiaz, Memoria Historikoa eta Literaturaz eta Gazte Literaturaz. Divulgazio eremuan, literatur kritikari gisa kolaboratu du, hala hitzaldi solasaldi formatuan eta literaturtagierrak gidatuz, nola artikulak argitaratuz. Literatura unibertsala testu liburuaren egiletako bat da eta Egun Euskal Simbolo liburua itzuli zuen espaineratik. Xabier Lete, Aberriaren poeta kantaria, saiakeraren egilea da eta Txori kantazale proiektua eta disko liburua ondu ditu Joana Otsoa eta Laiza piano jotzailearekin. Nahi duzuenean, zurea da hitza. Egunon, eta eskerrik asko aurkezpenagatik itzine, eta gonbidapenagatik. Plazera da hemen egoteanik kongresuak beti egiten zaizkitola sugerenteak gero, pena da nahi beste ikertzeko denborarik ez daukagula eta inbidia pasatzen dut, ez? Garbineri esan diot, aritu da alemanerazko nobelei buruz eta inbidiatan egon naiz, eta orain dipintzat alemanik ez dakigulako. Baina inbidiatan, gaien interesarekin, ez? Eta oso sugerentea da, eta gero bat txiki sentitzen da hemen hitz egiterakoan, baina bueno, pozik. Gainera, hemen aipatuko ditugun gaiei buruz, banik Lourdesekin maiz hitz egin dut, eta, bueno, pixkat hitz egin dugu elkarren artean gaiari buruz ere, eta nik uste dagokigula hiruron artean, bueno, apunte batzuk ematea, eta gai beraren inguruan arituko garela esango nuke kasik, lerro berean horregatik eskatu dizugu orden aldatzeko, horregatik eta hola, ni pasatzen naiz, eta gero honei utziko diet tartea. Baina uste dut lerro kronologiko moduko bat edo markatuko dugula ari beraren inguruan. Ordu betean puntada oso txiki batzuk bakarrik emango ditugu, eta betiko pena da, ez? Detaileak, interesa duten detaileak geldituko dira, normala den bezala, tinteroan. Baina, balio beza behintzat elkarri entzuteko eta ondoriorik importantena izango dena esan dezan, ja, eta da gaia badago beraz jarraitu dezagun eztabaidatzen eta ikertzen, ez? Orain komentatuko ditugun gauza horiei buruz. Zein da gaia, eta zidazue zera klasikoarekin esaten zein den gaia, nik oso labur garatuko dudana. Aitaren etxearen, ja esango nuke topos edo topikoa bihurtu dena, eta kuriosoa da esan behar da, behin da berriz errepikatua, Aresti komunistak egindako testua, baina Roland Barthek esana da, egile hiltzen da, testuak bere bidea egiten du, esan edo poeta bizi denean ere. Eta poema horrek bere bidea egin du, eta irudi horrek bere bidea egin du, eta aurkitu ditzakegu milaka ez barkatu, baina dozenaka. Dekonstrukzio, berrinterpretazio eta bar, eta hori da pixkat gaia, aitak, etxeak eta bar gurean. Ze gure literaturan, euskal literaturan, aitari buruz hitz egitea eta etxeari buruz hitz egitea, bai eremu personaleko gauzak izan daitezke, baina oso evidentea da, eta aurreko hitzaldietan ere hala izan da, nola pertsonala eta kolektiboa elkarrekin doa zen, separatu ezinak dira, eta gurean ere hala da, eta bereziki sartzen da elementu bat ikuspegi kolektibo sozial historiko horretan zeina den, abertzaletasuna eta nazionalismoa, eta gure historia gertukoa, ez? Horretaz arituko naiz pixkat, eta oso labur eskema, oso basiko batekin, eta zergatik noa ni aurrena, aipatuko ditudan egileak, lehendabiziko biak, aski ezagunak eta klasikoa direlako, ez? Orduan, gure ibilbide honetan, abia puntutxo bat, abia puntua eman diezaguketa, ez? Piskat, Zaizar Bitoria eta Leteri buruz, belaunaldi kide dira, ez? Garai bereko, baina oso ikuspegi elementu batzuk komunak dituzte, biztan da, elementu kultural batzuk komunak dituzte, historikoak, identitarioak denalakoak, baina gero kontrastea dago eurek egiten dituzten errepresentazioetan, ez? Berehala pasako naiz. Eta pixkat gero bidea emateko Loreari eta Lourdesi Itxarobordari aipatu nahiko nuke, nire ustez, oso interesgarria da bere kasua. Bueno, asko hitz egin da pasan adin Zaizar Bitoriari buruz, Leteri buruz zerbait esatera, ez? Eta
euren literaturako aitari buruz arituko naiz, eta aita horrek errepresentatzen duenari buruz, ez bakarrik plano personalean, baizik plano kolektiboan. Eta izango ditut testu konkretu pare bat aipagai. Zaizar Bitoriaren kasuan asko hitz egin da berari buruz, ezin aipatu gabe utzi, hementxe defendatu zen, Izaro Arroitak defendatu zuen tesia, memoria ikuspegitik, Zaizar Bitoriaren obra memoria ikuspegitik, eta baita hemen aipatu nahi dudana gaur, ze kapitulo bat eskaintzen dio Marcos Zapiainek liburu horretan, Zaizar Bitoria eta iragana, aitaren figurak Zaizar Bitoriaren obran duen garrantziari, interesa handia dauka, eta atal oso bat eskaintzen dio, ez? Eta berezik interesgarria da, nire ustez, Asaba Zaharren baratza izeneko narrazio, novela laburra, oso interesgarria da. Detaile pilo bat ditu eta eman dezake arratsalde oso baterako, baina, historioa irakurri ez duenarentzat oso azkar. Ze kontatzen du, azkenean daukagu elementu historiko erreal bat, Zaizar Bitoriak hartzen du egoera bat, zeina den, tropa nazionalak iritsi aurretik Gernikara, EAJ-koak juntatzen dira eta esaten dute, frankistak iristen direnean profanatuko dute Sabino Aranaren hilobia, orduan gorpua lekuz aldatuko dugu. Horraino, egia da, historikoki horrela izan zen, baina Zaizar Bitoriak sortzen du personaje bat. Eta da, gorpu aldaketa hori gertatzen denean, egun horretan gorpu aldatzeko txofer egiten duena. Hainbat personaje dago, eta personaia errealak eta baina berak sortzen duen personajea hori da, txoferra. Orduan, aita-semen arteko harremana dago, hau Garbiñek ere aipatu du lehen, nola plano pertsonala eta historikoa erabat lotuta daudenez, eta Garbiñek esaten zuen lehen, aita deskubritzea bihurtzen den aldi berean, historia deskubritzeko bide bat eta bar. Zaizar Bitoriaren kasuan ere hala da garbi, ze dago, aita bat, txoferra izan zena, egun seinalatu horretan, eta bere semea. Eta semeak aitarekin daukan harremanak inplikatzen du baita ere, historikoki belaunaldi horrek aurreko belaunaldiarekin daukan harremanari buruz pentsatzea ez. Ze gertatzen da, personajea txoferra dela, beraz, hemen klase elementu bat ere sartzen da. Ze txoferraren izena ez da gertzen, historia liburuetan. Aldiz, alderdiko jendearena eta jauntxoena are gehiago, han etzegoen jendearen izena agertzen da, baina txoferraren izena ez dago. Zapiainek esaten du, Zaizar Bitoriaren obran, hor aitaren irudi hori eta memoria hori kasik traumatikoa dela, mingarria dela, aitak errepresentatzen duen hori, eta narrazio honetan oso evidentea egiten da zergatik, beste detalle oso interesgarri bat. Personaje horrek, txofer horrek, egiten du alako berak gero pekatutxo bezala bizi duena, eta da Sabino Aranaren gorpuari, narratiboki ez didazu esango, marabilloso ez denik. Personajeak lapurtzen du Sabino Aranaren ezurtxo bat. Claro, baina denborarekin ezurtxoa oso txikia da, baina zama bihurtzen zaio. Ez orduan, simbolikoki ezurtxorrek irudikatzen du oso ongi iraganaren zama hori. Azkenean ze pasatzen da, semeak eredatuko du, zama hori guztia ezurtxori ere bai, nola bukatzen da narrazioa, eta hemen hasten da ez, interpretazioen joku hemen dago, personaje horrek ezurtxoa bota egiten du itsasora. Horregatik momentu batean esaten du ez Zapiainek oso garbi, ze proposatzen du azkenean, ze proposa dezake maila interpretatiboan ari gara ez, baina narrazio horrek. Karo, seme horrek eredatzen duen aitaren herentzia, eta herentzia horretan jarri nahi dituzuen adjetiboak ez. Hau da, jar dezakegu abertzale, baina jar dezakegu heteropatriarkal, jar dezakegu, beste 1000 adjetibo jarri ditzakegu ez, baina bota egiten du, momentu baten ezurtxori. Eta bere maiteari esaten dio, zuzara nire aberria. Hau da, ezurtxoa ja bota dut, eta ni bikoteekin gelditzen naiz, ez, interpretazioak egin daitezke. Ni pertsonalki ados nago Zapiainek esaten duenarekin, transmisioaren zama hori handia zaio protagonistari eta nolabait uko egiten dio esaten duenean, botatzen dute zurra itsasora eta onaino ez. Ematen du interpretatzeko ez da, kasu bat da ez, herentzia jakin hori, aita abertzalearen herentzia horren zama horrena ez. Guztiz bestelakoa da, belaunaldikide izan da ere, Xabier Leteren kasua. Esan dut, adinkideak dira, elementu komuna dauzkate, familiarrak eta bar, Lete poeta da, orduan bere literatura desberdina da, esan nahi dut, ikusten ditut hemen teorikoak, eta orain beldur naiz zer esango dudan, baina esan nahi dut, batean narratzaileaz ari gara, eta bestean ari gara ni poetiko bat buruz zeinetan oso identifikagarria den Leteren bizitza pertsonalarekin. Esan nahi dudana da, Zaizar Bitoriaren pertsonaia guztiz, Zaizar Bitoriarena fiktizioa da,
Leteren poesiara goazenean, bere aita agertzen denean, ari gara aita erreal batetaz, eta ni hori ongi identifikatu daiteke bere niarekin. Vale. Bildurrak esaten dut, eta kakotxekin, baina uste dut demora gutxi esplikatzeko, hola usten dut, ez? Hainbat aldiz hitz egin zuen berak bere aita partikular horri buruz, badago alde bat, ez? Sabazarren baratzako aita txoferra da, Leteren poemetako aita gudaria da, eta gerra egina da, eta preso egona da, eta hor ja konnotazioak ere desberdinak dira. Alde batetik, iragan konpartitu bat badaukate, zeina traumatikoa den, baina bestaldetik jarrera ezberdinarekin hartzen dute, ni poetiko edo narratzaile horiek jarrera desberdinarekin hartzen dute iragana. Esan dezakegu Letek iragan traumatiko hartzen duela, baina ez modu traumatikoan, kasik aldarrikatu egiten du, berak dauka bere interpretazio bat. Eta, bueno, nire ustez poema emblematikoena, euskaraz dago, baina jarri dut ikustez azuen besterik gabe, poema oso luzea da, ez dut irakurriko, gazteleraz ere badago. Zuzenean eskaini zion poema bat aitari, eta niretzat oso identifikagarria da eskaintza, nire aita zenari, eta oso ongi ikusten da baita niaren eta kolektiboaren arteko uztartze eta separatu ezin hori, zeren poemak izena du eskaintza nire aita zenari, baina fijatzen baldin bazarete hortik aurrera sujetu guztiak pluralean daude. Tituluan nire esaten du, baina gero daude haiek, aurrekoak eta gu. Orduan, automatikoki plano pertsonala eta kolektiboa Saizarbitoriaren pertsonaiari gertatzen zaion bezala uztartzen dira. Eta horrek ematen digu poema irakurtzeko aukera, bai plano pertsonalean, baina bereziki plano kolektiboan. Haiek, hau da, aitaren belaunaldia, gizon haiek gerra egin zutenak, eta gu horretan, bereziki bukaeran, bere garaian, hau 80 hamarkadakoa da poema, bere garaiko ez belaunaldia. Eta Letek egiten duen parekotasuna, edo zertarako erabiltzen du hemen poema, ze diskurso dago poema, nire ustez oso potentea da. Erabiltzen du bere aitaren irudia, kontrastean bere belaunaldiarekiko esateko, haiek, gizon haiek, bere interpretazioa da, gerra egin zutenak eta duinak izan zirenak eta galdu zutenak. Eta gu, 80 hamarkadan, beste mota bateko gerratan kakotxekin eta indarkerietan sartuta gaudenok duintasunik gabe. Oso kritikoa da bere belaunaldiarekin eta berezikin naiz ez duen esplizitatzen etarekin. Eta beti bere aurpegiratzea da haiek, gizon haiek, ahal izan zuten duintasunaren apurrik ez dago. Hoi da bere interpretazioa ez. Baina, klaro, pluralera joate horretan, haiek horretan badago indefinizio bat ere. Jartzen dut, Leteren kasua, Saizarbitoriarenarekin, zeirutzen zait, belaunaldikide izan da, eta nolabait, herentzia berdina, kakotxekin jasota, baten kasuan ikusten delako nolabait, ze traumatikoa izan daiteken, edo ze pixu izan dezaken, oroimen horrek, Leteren kasuan aldiz, ematen dio beste buelta bat esateko, bueno, nik ikusten dut haiengan, berriz diot, berak ikusten du, nik ez dut esaten dagoenik, berak ikusten du haiengan elementu alako duintasunezko bat, gutxi gora bera, Niri asko interesatzen zait pentsatzea hemendik, hau interpretazioa da. Baina uste dut poema hori irakurri daitekeela Antigona ezagutzen duzu, Antigonaren argitan zentzu batean oso azkar esango dute. Letek berak esplizitatu zuen, ze behar dagoen, ze beharrezkoa den, eta berak esplizitatzen zuen, Batimo aipatzen zuen berak, historia pietatez irakurtzeko. Hori Batimo katal bat eskaintzen dio, bere liburu famatuan, etika de la interpretación, eta bueno, ez nahi sartuko. Eta pietatearen ideia hartzen du Letek, esateko, bueno, iragan traumatiko hori irakurri dezagun pietatez, ez? Oinordetza hori, eta ez modu vengatiboan edo, gutxi gora bera, Eta hain xuxen, fijatzen bazarete, poemaren amaieran, kasik, hitzez hitz, ekartzen du Letek poemara, momentu batean Antigonak, Kreonteri, hau historiako gogoan duzue seguru, momentu batean Antigonak eta Kreontek eztabaidatzen dute, nolabait Antigonak traizionatzen du, Kreonteren araua, eta gero Antigonak argudiatzen dio Kreonteri, ez dagoela bere gain justiziaren gainetik pasatzea, hau da, jainkozko lege bat dagoela, esaten duena, mundu guztia hilobiratu behar dela, eta Eteokles eta Polinizesen arteko eztabaida horretan, bera ez dela nor, errege izanik ere, gorpua ez hilobiratzeko. Eta Antigona mugitzen duen kauza da, piedadea. Apiadatu egiten da, hilobiratu gabe dagoen anaiataz.
Eta kasik hitzez hitz hartzen du Letek poemaren amaieran, haiek, hau da, bere aitaren belaunaldiak, aita hark ze erakusten dio berari. Nik kasik Antigon entzuten dut hitzez hitz esaten dionean, hark, haiek erakusten digute, ez dagokiola gizakumeari, kreonteri eman dezagun, edo dena delakoari, giltzarria duten jainkoen epaia. Jainkoen epaia litzateke justizia bat harago dagoena, ez? Zein da justizia hori mugitzen du, justizia horren oinarria? Piedadea. Ez, Antigona mugitzen zuena, eta ez Kreonte mugitzen duen arau politiko dena delakoa, ez Tebasko araua, baizik harago dagoena. Honekin esan nahi dut, konparatu, ez? Batean zama dena, Letek hartzen du bere interpretaziotik, zentzu honean esango dut, baina manipulatuta hartuz belaunaldi bateko gerra egindako gizonei eta galdutakoei esleitzen die ezaugarri zerrenda bat oso ona. Fijatzen bazarete adjetibazioak dira leialtasuna, honestidadea, lan egin zuten, eta gainera piedadea izan zuten euren hiltzaileekin, nola baita esan, ez? Torran hori ekartzen du. Bueno, hori dira bi adibide belaunaldi batenak iragan berehala, eurentzat 44koak dira, orduan, eurentzat berehalako iragan horrekiko nola enfokatu, ez? Jasotzen duten iragan hori gizonezkoena, eta gizonek idatzia, baina harreman desberdina, ez? Neu nekatu naiz, zuek ez zareten gehiagin nekatu. Ondo noa denboraz? Bai, banoa bukatzera. Eta aipatuko dut bordarena, kontrastea zoragarria da, ez? Baina pixkat gerora gatoz, ez? Zaizar Bitoriarentzat zama da, ongi Letek ere hartzen du, eta nolabait baikortasunez hartzen du, baina biztan da aitak eta etxeak ematen du interpretaziorako eta dekonstrukziorako, eta asko idatzi da horri buruz, izenak aipatuko ditut, ez? Baina aipatu beharko genituzke lehen puntuan Arantxa Urreta Bizkaia bat, Amaia Lasa bat noski, Itxaro Bordabera, eta gerora Mariluz Esteban hemen dago, Karmele Jaio gero egongo da, orduan, hemen ja hitza ematen hasiko naiz, ez? Itxaro Bordanena berezik interesgarri iruditzen zait, poema bat dauka, Herria non grata izenekoa, zuzenean zati bat jarri dizuet, berridazten duen kasik aitaren etxea, Arestiren poema, baina buelta era bat emanda. Hau da, hemen ja ez dago Zaizar Bitoria bat pentsatuz, ea zer egingo dugun erentzia horrekin, edo Lete pentsatuz, bueno, honestoak izan ziren. Posizio feminista eta antinazionalista batetik, Itxaro Bordaren postulatua da, nik aita hori ez du nahi, nik etxe hori ez du nahi, erentzia hori ez da nirea, ez naiz rekonozitzen etxe horretan, ez naiz nire burua ez dut errekonozitzen aita horretan. Eta hor beste ari bat sortzen da, ez? Ja 70 eta aste honetan bertan atera da, Maite Idirinek 70 abestu zuela manifestazio batean, aitaren etxea buelta eman da amaren etxea kantatuz. Orduan, ez naiz ari atzoko goizeko gauzetaz, 70tik datozen gauzei buruz ari gara, ez? Itxaro Bordanena zergatik interesatzen zait, diskursoa dauka, poesien bakarrik ez, nire ustez interesgarria da, triangulua irakurtzea, poema hori da, 2014an argitaratua, Maria Mercé Marsal itzuli zuen berak, garaitsu horretan baita, eta beste era bateko poetika badago, intimidadetik, ez, eraikitzen duena. Eta dauka hitzaldi bat oso interesgarria, la intimidad esa bomba, eta handik ateratakoak dira, bi aipu horiek, eta fijaz daitezten nola lotzen duen baita ere lehen indarkeria aipatu dut, gerra eta bar, eta Itxaro Bordak ere aipatzen du, baina guztiz beste modu batera, nik uste merezi duela irakurtzea. Las páginas de nuestros libros están repletas de cuerpos mutilados, despreciados, desvalidos y enmudecidos que jamás gozan. Poeman ere esaten zuen. Momentu batean, ni poetikoak, Herria non gratan esaten du, nazkatua dagoela, ez dakit non dagoen, Jesus, ez dakit zatia jarri duen ere, hemen. Zer egin marrakatzen dizuten hilotz ibiltari ez lepo zaude. Hau da, gure historian hilotz, torturatu, mutilatu, pilo badago, denbora guztien esaten dizuna, zer egin behar duzun. Eta zer egin behar duzun, aitaren etxeak zutik iraun behar duelako. Eta berak poeman esaten du. Ez du nahi. Aitaren etxeak zutik iraun behar duelako hori guztia, ez du nahi, ez.
La mística patriótica, uste dut oso esplizitua dela, ni baino beto azaltzen du, noski. La mística patriótica, por no decir nacionalista, nos hace padecer las 14 estaciones del Calvario y nos condena a una mortificación cotidiana, tanto en nombre del euskera como del hecho de ser vasco. Hau da, kasu hontan ja, dago, esango nuke, iraganaren beste irakurketa bat, eta beste lerro batean kokatzea esplizituki, ez herentzia horren beste irakurketa bat. Eta bukatzen dut, da aipomentxo bat gero arituko dira bordaz eta beste gauza batzutaz, baina bueno, kontraste bat. Bizpahiru ondorio oso azkar, baina oso xume, iruditzen zait, aitaren etxeaz asko hitz egiten da, 11 modutara berreinterpretatua izan da, etxearen ideia, aitaren ideia, eztabaidatua, laudatua, baina uste dut galdera bat hori dela, azteko ea aita bat eta bakarra zari garen, ikusi besterik ez dago, Saizar Vitoria edo Lete hartzen baldin badugu, bat txoferra da, testua zari naiz, bat txoferra da, bestea gudaria da, eta automatikoki interpretazioak askotarikoak dira. Iruditzen zait, aitaren etxea bera ere ez litzatekeela simplifikatu behar, bere horretan. Iruditzen zait, ez dagoela ulertzeko modu uniboko bat, poema bera ez, eta interpretazioak ere ez. Eta, bueno, bordaren kasuan, iruditzen zaita, koska bat horuntzago doa, ez? Esatean, bueno, hori baldin bada, ez? Aitaren etxea, Aresti goiz batean abertzale esnatu, eta egin baldin bazuen poema hori, eta hola gelditu zen, eta denok hortik egiten duzue, hori baldin bada interpretazioa, nik interpretazio hori ez dizuet erosten, ez? Lehen, heteroreproduktibitateaz, entzun dugu itzaldia, eta hortik da, ez, esatea, bueno, hortik ez. Orduan, berreraiki behar dugu, baina behar bada, orain dela 10 urte esaten zuen, behar bada intimitatea izan daitekeela, ez? Intimitatetik kolektibora egiteko, ez? Koska bat. Gomendatzen dizuet itzaldi bera irakurtzea, interesgarria. Eta, ez, hortik, ez, intimitate horretatik, espazio berriak irabazi, ez aitaren etxe heredatu horretatik. Edozein kasutan lehen esan dut, gaur esango dudan importantena hori dela, gaia badagoela eta gaizki azaldutako 4 matiz barkatuko dizkida zuelakoan jarrai dezagun gai hontaz eztabaidatzen eta idazten jarraituko duten ez, guk ere horretaz pentsatzen. Eskerrik asko.